Bueno, orain dela ba, hogei urte, bueno, hogeita bat edo eta bi urte hasi ginen aztertzen ba, Durangon karnabalak edo oinatoreak edo aratosteak, ez? Aratosteak eta bai. Zertan zebien, Nafarroa joan ginen hainbat lekotara ikusten hango karnabalak. Goguaz, ilusinoaz, ez? Bai, bai, bai. Talde, lantalde handiegaz. Batzuk harina, ba, joan ginen Unanue, joan ginen Altsasura, eta joan ginen Lantzera, eta handik ikusi genuen ba, gauza eurek jarretzen da behela oitxura moduen eiken, eta esan genuen, jode, ba, gube badekugu historia bat. Bueno, bizi izan dugu, ba, bueno, guretzako ba, bueno, arro punto bada, ba, Durangoko ba, zeo zer, han gordeta egon dana berriskuratzea. Bai, eta postasuna handiaz, konbidatzen dugu bai. Pertsona guztiak, ez, guga zurtetako.